izena kalendula da. Eta nirea simbolo. Eta elkarrekin bidaia zirraragarri batera gonbidatu nahi zaituztegu. Hor zegoen berriro lehoia. Ura ikusi zuenean, bere ahoa ireki zuen mehatxatuz. Pentsa dezagun zer gertatu zaizun. Esan zuen Oboa Otsoak. Denok artean negarren arrazoia topatuko dugulakoan nago. Zinduk arbat mugitzen ikusi zuen. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen. Ez zaitez kezkatu, zure arazoa lur honetako izaki askoren berdina da. Gure bideak banandu egiten dira hemen, baina auskalo, agian berriro elkartuko gara.